Zenbakien kontrastea oso erabilia da elkarrizketa luzeak filmatzeko. Zenbakien kontrastea lortzeko modurik ohikoena, kamera kanpoaldeko zein barrualdeko angelu kontrajarrietan kokatzea da. Haren ezarpenaren helburu nagusia, elkarrizketaren une garrantzitsu bat nabarmentzea da. Horretarako, gerriko, bularreko eta lehenengo planoez osatutako egitura edo eskema bat erabiliko dugu. Ikus ezazue ondoko adibidea. Kaixo. Ase aurpegia. Parranda berra, eh? Autoan non dago? Ba... Zuri ez dizut galdetu. Non dago autoa? Ezinezkoa izan da. Zer diozu? Istripu bat izan dut. Muntaia mota honetan, gakoa taldeko planoak erabiltzea da. Plano horiek, kameraren kokagune bakoitzetik bi toma eginez lortuko ditugu. Adibide batez, argiago ikusiko dugu. Bi aktore mahai baten inguruan daude hitz egiten. Kamera, triangeluaren oinarriko lau kokaguneetan ipiniko dugu. Erabili ditugun distantzia ezberdinak medio, plano bikoteen artean ikusmenezko aldaerak lortzen ditugu. Aktoreak lau planoetan taldeko planoan agertzen zaizkigu. Eskena, honako ordenari jarraikiz munta dezakegu. Bat, lau, bi, hiru. Egin dugun muntaian, plano irekietatik lehen planoetara jo dugu. Baina munta genezakeen plano irekiak eta lehen planoak txandakatuz. Muntatzerakoan, orden honi jarraituko diogu. Bat, hiru, bi, lau, lau aktore zutik hitz egiten. Hiru kamera kokagune erabiliko ditugu elkarrizketa grabatzeko. Bi kokagune kanpoaldeko angelu kontrajarrian eta bestea barrualdeko angelu kontrajarrian. Bat eta hiru deituriko kokaguneak ikusmenezko ardatz berean daude. Elkarrizketa laburra denean, bat eta bi kokaguneetatik hartutako irudiez munta daiteke. Baina oso luzea denean, hiru kokagunetik hartutako planoa erabiliko dugu elkarrizketaren bigarren partea jasotzeko. Horrela, ikusmenezko barietate handiagoa lortuko dugu. Muntatzerakoan, planoak orden honetan lotuko ditugu. Bat, bi, hiru, bi. Bi pertsonen arteko elkarrizketa bat oso luzea bada eta gainera geldik badaude, irudiak oso aspergarriak gerta daitezke. Barietatea lortzeko, ardatzaren beste aldera jo dezakegu, baina kontu handiz egin beharko dugu ikuslea ez nahasteko. Ikus dezagun adibide bat urratsez urrats. Bi pertsona hitz egiten ari dira mahai baten inguruan eserita. Beste pertsona bat iragaten da albotik. Ekintzaren ardatza zehaztuko dugu eta triangelua marraztuko. Erabiliko ditugun kameraren kokaguneak hauexek dira. Eskena honela garatuko litzateke. Bi pertsona mahai baten inguruan eserita hitz egiten. Egoeraren planoa bi kokagunetik. Mozten dugu eta bat kokagunetik Leire
hitz egiten hartzen dugu. Mozten dugu eta hiru kokagunetik bea hartzen dugu erantzuten. Mozten dugu eta bat kokagunetik Leire hitz egiten hartzen dugu. Mozten dugu eta bi kokagunetik hirugarren aktore bat sartzen ikusten dugu. Leirek laguna ikustean diosala egiten dio. Beak ere buelta eman eta diosala egiten dio. Mozten dugu eta lau kokagunetik beste aktore bat hartzen dugu diosala egiten eskuaz. Mozten dugu eta bost kokagunetik hasierako aktoreak hartzen ditugu diosala egiteari bukaera ematen. Mozten dugu eta lau kokagunetik hirugarren aktorea badoala hartzen dugu. Mozten dugu eta bost kokagunetik hasierako bi aktoreak berriro elkarri behatzen diotela eta elkarrizketari darraiotela hartzen ditugu. Eskema aztertuz, ardatzaren beste aldera jo dugula eta aktore nagusiek kuadroan zeukaten kokapena aldatu egin dutela dakusagu. Baina ikuslea ez da aldaketaz ia ohartu ere egin. Une batez, istorioaren interesgunea ere aldatu egin delako aktore berri bat sartzean.